Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi, zer moduz asteburua? Aldapako Sanferminak ospatu dituzue edo agian Donostiko zinemaldira gerturatu zineten. Azkenengo hau ez baldin baduzue egin, oraindik aste guzti honetan zehar aukera izango duzue. Eta izan ere horri buruz hitz egingo dugu gaurkoan gaurko gonbidatu eta kolaboratzailearekin. Aspaldi ikusten ez duguna gainera, Arantza Ibarra zinemagilea. Ez hori bakarrik, Iruñeko zinemetan aste honetan dauden edo izan diren estreinaldiak aurkeztuko dizkigu Arantzak. Baina hori magazinaren bigarren blokean edo zatian, elkarrizketen une horretan. Lehendabizi, efemerideak, agenda, titularrak, Iruñ herriko berriak edo albisteak eta nola ez astelenero egiten dugun moduan lan eskaintza berriak merkatu txikia atalean. Goazen gaurko saioarekin. 20. mendeko bi efemeride ekartzen dizkizuegu. 50. hamarkadan hasiko gara. 1957 urtean Katalunian Barcelona Futbol Klubaren estadioa inauguratu zen eta Camp Nou. Eta Iberiar penintsulatik estatu batuetara pasako gara orain. Washington estatura. 1931an Nirvana musika taldearen bigarren estudio albuma kaleratu zelako, Nevermind. Ea nolako titularrak utzi dizkigun irailaren 24ak, astelenak. Gazte bat atxilotu dute Aldapako Sanferminetan eraso homofoboa egin izana salatuz. Musikariak ikastetxeetan deritzon programak bere lehendabiziko ibilbidea egingo du Nafarroako ikastetxeetatik. 14 eta 18 urte bitarteko ikasleei zuzenduta dago eta euskal musikaren bidez hezkuntzaren transmisioa sustatzea du helburu. Nafarroako ospitaleguneak 2,7 milioi inbertitu ditu segurtasun eta doitasuneko azken aurrerapenek dituen goi eremuko erresonantzia magnetikoko ekipo batetan. Ekipo berriak intentsitatea bizkortzen bikoizten du eta horrek lesioen eta tumoreen balorazioa hobetzea eta ikerketa aurreratua egitea ahalbidetzen du. Alokairua bultzatzeko xedearekin, Iruñeko udala hutsik dauden etxebizitzei zerga jartzea aztertzen ari da. Hustuta dauden denboraren arabera aplikatuko litzateke. Gaur arratsaldeko 8etan Kondestable Jauregian eta Aingeru Epaltza kazetari eta idazlearen eskutik errezitaldi musikatua eskainiko da. Emakume eta gizonezkoen artean etxeko lanen banaketa egokia bultzatzeko Iruñeko udalak brikolaje, jostugintza, iturgintza, plantxa eta baita sukaldaritza ere tailerrak antolatu ditu, nik ere egin behar dut lelopean. Gaur izen emate epea ireki egin da. Birpasatu ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak, asteko Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. PSOEk hauteskundeetan duen abantaila handiagotzen du, PP alderdian Casado efektua txikitzen den bitartean. Azaleko argazkiak asteburu honetan hiriburu Nafarran ospatu den Aldapako Sanferminen prozesioa erakusten du Iruñea Aldapako Sanferminekin izenburupean. Ea zer daukagun Diario de Noticiasen. Lerroburu nagusia oiarri dute.
Nafarroak 10 aldiz eskatu dio baimena estatuari 113 milioiak inbertitzeko. Azaleko argazkian ume bat bi txakurrekin ondoan ikusi daiteke. Azpian titular hau dago: 100 salaketa txakurren erasoak direla eta. Gara egunkarian, lerroburu nagusian Euskaraldia ekimenaren koordinatzaileen esaldi bat paratu dute. Euskaraldiak jende berria erakartzeko formula bat eskaintzen du. Azaleko irudian, Hirokazu Koreeda zinema zuzendaria Donostia sariarekin unkituta agertzen da. Izenburuak hurrengoa dio: Koreeda eta Donostia, elkarren ganako maitasuna. Hedabide euskaldunen txanda, gaur berri egunkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Goikaldean ezkerrean, osasun emozionalean laguntza eman du 40 urtez esperantzaren telefonoak. Eskuinean, txorrotako ura eskaintzen dute taberna gehienek. Beherago ezkerrera bueltatuz, eraso homofoboa egiteagatik atxilotu dute gazte bat Aldapako Sanferminetan. Bukatzeko ondoan eta pixkatxo bat beherago, Zilbetiko 74 urteko mendizare bat hil da Adi mendian. Ezagutu dezagun aste honetako agenda. Gaur eta 29 arte Geltoki espazio kulturalean erakusketa bat liburutegi partekatuak izenburua duena. Libre. Gaur eta 30 arte Nafarroako Artxibategi Nagusian beste erakusketa bat, La Gloriosa iraultzaren 125. urteurrena izenburua duena kasu honetan, eta aurrekoan bezalaxe sarrera librea da. Igandero, irailaren 30 arte, Santa Maria katedralean bisita gidatuak eskainiko dira. Ordu ezberdinetan, goizeko 10etan, 11etan eta eguerdiko 12etan. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aldez aurretik. Horretarako udalaren webgunera jo dezakezue. Gaur eta urriaren 7 arte Gaztelu plazan feria bat, antzinako eta bigarren eskuko liburuaren 38. azoka. Gaur arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian hitzaldi bat gazteleraz. Leonard Cohen, poeta, doakoa. Bukatzeko gaur arratsaldeko 8etan Kondestable jauregian errezitaldi bat musikatua euskeraz. Mendilloen balada izenburuarekin, Aingeru Epaltza kazetari eta idazlearen eskutik eskainiko da. Sarrera librea da. Zeroa oso lainotsu egongo da, gauean lainoa gutxitu egingo dira, euri txiki egingo du, arratsaldean atertzera egingo du. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogor batzuekin. Temperatura jaitsi egingo da, gutxi edo nahikoa minimoak eta nabarmen edo asko maksimoak. Asteartean goizan lanbroa eta lainoa agertuko dira, zeroa laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, tarteka bizi eta arratsaldean ipar osagaia nagusituko da. Gauean haizea hego-ekialdera aldatuko da. Temperatura minimoak gutxi edo nahiko jaitsiko dira, temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Goazen orain Iruña herriko albisteekin, lehendabizi Barainain. Udalak aurten antolatu dituen aurreendako euskarazko literatura txapelketa eta gazteendako nano edo mikroipuinen lehiaketako saridunen lanak edo obrak argitaratu egin dira. Udalaren webgunean ikusgai daude, zintzilikatu dira hor bertan 2 PDF-etan. Honen harira gainera mikrokontakizun lehiaketaren 2. edizioa martxan da. 12 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago eta inskribaketa epea gaur ireki eginda urriaren 20 arte.
Barainainekin jarraituz, udalak udaltzain kabo bat eta 2 gizarte langile kontratatzeko deia egin du. Informazio eta xehetasun guztiak irailaren 20ko Nafarroako aldizkari ofizialean kontsultatu daiteke, 183. zenbakian, hain zuzen ere. Honetaz gain, udalean idazkari lanpostua aldi baterako edo aldi bateko kontratu batekin betetzeko eta ordezkapen zerrenda bat egiteko oinarriak onartu ditu. Eskaerak urriaren 15 arte aurkeztu ahal dira. Barainainekin amaitzeko, udala Antsoain herriko genero berdintasunaren aldeko eta erasos edo indarkeri sexisten kontrako eskugorriak pairatu duen oldarraren edo erasoaren aurka azaldu da. Adierazpen instituzional baten bidez egin du erasoa salatuz eta jarrera matxistak ez babestea eskatuz. Barainainetik Aranguren herrira pasako gara. Irailaren 27tik irailaren 30 bitarte iraulegiko gazteluaren inguruko jardunaldi batzuk gauzatuko dira. Hitzaldiak eskainiko dira eta gotorlekura irtengo diran hainbat bisita. Parte hartzeko 609-393-443 zenbakira deitu daiteke edota idazkaritza abildua arantzadi.eu emaiera idatzi. Bestalde, irailaren 30ean animaliek uzten dituzten markak ezagutzeko ibilaldia egingo da herrian. Dohainik da, baina izena eman behar da irailaren 24a gaur baino lehen, 948-012-012 telefonoan. Udalak Nafarroako Animalien Babes Fundazioa eta beste hainbat voluntarioekin batera, EA metodoa ezarri du, HEA metodoa. Katu kopurua kontrolpean izateko. Honela, katua karrapatu, esterilizatu eta albaitariaren froga bat egiten zaie haien kolonietara edo taldeetara itzuli baino lehen. Gero zaintzaileek janaria eman eta ikuskatzen dituzte ondoren animaliak gizarteratzeko eta adopzioan emateko. Urritik otsailera bitarte antzerki tailerra eskainiko da Aranguren herrian. 16 urtetik gorako jendearentzat da eta izen emate edo inskribaketa epea urriaren 2an irekiko da urriaren 9 arte. Kulturetxean gauzatu beharko da aipatutako matrikula. Amaitzeko, Iruña hiria. Lehendabiziko aldiz, Zitadelak Joseja Casadoren, tuterako Joseja Casadoren bake txokoak deritzon erakusketa hartu du. Bere obretan 21. mendeko paisaiak 19. mendeko erromantizismoarekin nahastutak ikusi daitezke. Bolborategian ipini dira lanak eta bertan egongo dira azaroaren 11 arte. Iruñean berri gehiago. Udalak lan harremanen arduradun lanpostuan zerrendak osatzeko hautafrauen deia egin du. Aldi baterako izanen da eta eskakizunak urriaren 1 arte aurkeztu daitezke. Iruña hiriak administrazio elektronikorako ordenantza bat bultzatu egin du. Udaletik sustatu edo bultzatu da, edozein administrazio publikoa hiritarren dokumenturen bat, agiriren bat izanez gero, iruindarrek agiri edo paper hori berriro aurkeztu beharrez izatea posible egingo lukeena. Honek burokrazia murriztu eta gardentasuna handiagotuko luke. Matematika irakaslea DBH eta batxilergorako behar da Iruñerrian. Kurrikuluna bidali Maria Pamplona 777@gmail.com elbidera. Administrari laguntzailea behar da Iruñerrian lanaldi erdirako goizeko 10:00 eguerdiko ordu bitara. Kurrikuluna bidali maitealcocer@hotmail.com elbidera. Elektrizitate, elektronika eta telekomunikazio teknikaria behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali info@naselseguridad.com elbidera. Biltegirako laguntzailea behar da Aintzoainen lanaldi osorako goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali rebajon.mueblesrebajon.com elbidera. Komertzio batek harrera lanetarako langilea behar du lanaldi osorako goizez eta arratsaldez.
Kurrikuluna bidali borja@fotona.es helbidera. Famili arloko hezitzailea behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali recursos.humanos@camira.es helbidera. Burdingintza lantegi batek 2 langile behar ditu lanaldi osorako 3 txandetan aritzeko. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Sukaldaria behar da Iruñan lanaldi osorako eguerdian eta ilunabarrean gutxienez 3 urteko esperientziarekin. Kurrikuluna bidali 16dconsulting@gmail.com helbidera. Sute aurkako instalazioen montaketarako langilea behar da Iruñan interesatua bidali kurrikuluna administración@extintoresnavarra.es helbidera. Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergo ikasleen klase partikularrak emateko irakaslea behar da arratsaldez 3:00 9:00. Kurrikuluna bidali info.prisma@gmail.com helbidera. Kontabilitatea eramateko langilea behar da Iruñan goizeko 9:00 eguerdiko ordu batetara. Kurrikuluna bidali javier@jzabaleta.com helbidera. Prestatutako elikagai banatzailea behar da Iruñerrirako lanaldi erdirako. Kurrikuluna bidali hosteleria7@gmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.